bi puntuetatik pasatzen den zuzenkia. Eman dezagun A 3,3 eta B 6,6 puntuak batzen dituen zuzenkia adierazi nahi dugula. Horretarako, idatzi modua erabiliko dugu. Idazten dugu A berdin, parentesia, 3,3, ixten dugu parentesia, eta return. B berdin 6,6, ixten dugu parentesia, eta berriz return. B puntua kokatzen zaigu leiho grafikoan eta azaltzen zaigu algebra leihoan. Orain idazten dugu G berdin zuzenkia, kortxeta irikitzen dugu, A, B, kortxetea itxi eta return. Ikusten duzue zuzenkia agertzen zaigula eta hemen G berdin 4,24. 4,24 da A eta B puntuen arteko distantzia. Badugu A eta B puntuen posizioak aldatzeko aukera. Mugitu botoian sakatuz, A puntuan gainean jartzen dugu xagua eta mugitu dezakegu A puntua nahi dugun tokiraino. Konturatu G mugitu ala aldatu egiten dela. Mugitu dezakegu noski A puntua eta B puntua. Nahi badugu puntuak posizio konkretuetan kokatu, editatu ditzakegu. Editatu, jar dezagun 0,8 return eta B puntuarekin gauza berdina koordenatu jatorrian kokatuko dugu, adibidez 0,0 eta return.